Etxean sarturik aurra aurkitu zuten, Maria bere amarekin. Gaur, errege eguna ospatzen dugu. Gaurko jai honek badu beste izen bat ere, Epifania. Hitz honek zerbaiten edo norbaiten agertzea esan nahi du. Jaungoikoa gure artea agertu dela, gure historioan sartu dela alegia ospatzen dugu. Jauna agertzen da. Ez bakarrik Israelgo artzainzue batzuei, baizik eta kanpotik, atzerritik etorritako erregei ere. Erregeak ez dira Israeldarrak, ez dira Jainkoaren herrikoak, baina egizaleak dira. Egia bilatzen dute, eta horregatik Jainkoaren semea onartzen dute. Jainkoa agertzen da, hau dela eta ez gaitezke ajola gabekerietan ibili. Gaurko evangelioak bi jokabide proposatzen dizkigu. Herodesena eta erregeena. Biek egia bilatzen dute, baina beren asmoak oso ezberdinak dira. Herodesek egia bilatzen du, profeziak onartzen ditu, baina bere helburua maltzurra da. Beren asmoak ez dira garbiak. Erregeek ordea beste intentzio batekin atera dira beren etxeetatik. Dena utzi dute bidea, egia eta bizia den Jainkoaren aurrean auspeztzeko. Jaio den egiazko erregeen aurrean belaunikatzeko. Herodes harrokeriaz beteta dago. Erregeak berriz umil eta apal-apal hurbiltzen dira Belengo estalpera. Zein da nire jokabidea Jainkoaren aurrean? Herodesena gure interesak gauza guztien gainetik edukiz? Edo erregeena jaunaren borondatea gauza guztien gainetik ipiniz? Gaurko munduan ikusi dezakegu jende on leial eta diren hainbat jendek mundu hori baten alde lan egiten dutela, bai, baina Elizatik kanpo kristau fedea kontutan hartu gabe. Batzuek Elizaren seme alabak izan arren beste bide bat hartzen dute. Erregeek beraiek ere une batean Herodesenganako bidea hartzen dute, baina azkenean izarrak argiturik zuzen benereraino ailegatzen dira. Bataioan argi bat eman ziguten Kristoren argia adierazteko. Orduz geroztik Kristoren argia daukagu gure baitan, eta argiak gure barnean distira egiten du. Galdurik dabiltzan gure senidentzat izan gaitezen argi. Argitu dezagun mundua, gure fede, itxaropen eta maitasun testigantzaren bidez. Izan gaitezen hurbilagoak, gozoagoak, beti prest laguntzeko, barkatzeko, barkamena eskatzeko. Modu honetan, den artean, gure munduan, Jainkoaren bidea zabalduko dugu. Jauna agurtu dezagun bada, humilki eta apaltasun osoz.